Murrizketen eta hartzen ari diren neurrien aurka azaldu dira. Milaka lagunek bete dituzte Bilboko kale nagusiak arratsaldean. Bakarri dirua, kapital eta ez pertsonak. Eta importanteena da dira, gara pertsona, ez da? Krisia guztiona ez da, bada batez bankuen historia eta gu geuk defendatu behar dugu gure eskubideak eta murrizketarik ez. Mobilizaziora deialdia egin duten sindikatuek diote Euskadin grebaren jarraipena zabala izan dela bertako sindikatuen banaketa kontuan izanik. UGTren eta Comisiones Obrerasen ustez horrek grebaren jarraipena jaitsi du. Somos plenamente conscientes de que en cada sitio las huelgas depende la unidad sindical. Bazenekien greba laborala ez izango litzatekeela oso handia, baina uste dugu erantzuna soziala oso garrantzitsua da. Aho batez gobernuaren neurriek pobrezia areagutuko dutela diote eta gaur kongresuan gehiengoz onartutako aurrekontuak kritikatu dituzte. Ya está aprobado por mayoría del Partido Popular un nuevo desastre. Gizarteak murrizketen kontra dagoela eta gizarteak borrokatzerako prest dagoela sindikatuekin. Aldarrikapen berarekin azaldu dira Donostian eta baita Gasteizen ere. Sindikatuek gaurko greba mugarri dela aipatu dute mobilizazioak Europa mailan egiten ari direlako. Horregatik, arratsaldean bakarrik ez, goizean ere kaleak jendez bete dira Euskal Autonomia Erkidegoko hiru hiriburuetan. Bizkaian eta Ezkerraldean izan du grebak eraginik handiena. Navaleko Ontziolan langileen 70%ek egin dute lan uztea eta ia erabateko jarraipena izan du Zamakona Ontziolan eta ArcelorMittalen. Erregulazio txostenen mehatxua duten enpresetan ere nabaritu da greba, esaterako Basauriko Bridgestonen eta Sidenorren langileen erdiak baino gehiagok egin du greba. Irudia oso bestelakoa izan da Araba eta Gipuzkoako industrian, egunero bezala egin dute lan. Adibidez, Michelineko plantan txanda aldaketa normal joan da, oiu eta txistu bakan batzuk salbu. Banka rescatada, familias arruinadas, familias arruinadas. Eta beste enpresa handi batean, Mercedesen langileen 5%ek egin dute lan uztea. Confebasken arabera, erkidegoko enpresen 85%ek normaltasunez jardun dute. Kalean, komertzio eta dendetan, ez da ia igarri. Hori bai, horrelakoetan oiden bezala, piketeak zain zituzten azalera handiko dendek, El Corte Inglesek esaterako, bai Bilbon eta bai Gasteizen. Donostiako Garberan ere, sindikatuek manifestazio egin dute, dendei isteko eskatuz. Jarraipena eskaxa izan da Jaurlaritzaren arabera eta oroar 20% geldialdiak hori bai eragina handiena Loiuko aeroportuan izan du. Jarraipena osoa izan da parkineko langilerian eta hau terminalaren itxura. Europan deialdiak izan duen eraginak lagunduta 100 hegaldi bertan behera gelditu dira. Hori bai, lasaitasuna nagusi. Guztiz kontrakoa autobusen irteera orduan. Tentsio une deigarrienak Bilboko geltokian izan dira. Orduak pasa ala hori bai, autobusen joan etorria lasaitu eginda. Bilbon ez ezik, gainontzeko hiriburuetan ere bai. Batzuk jendez gainezka ikusi ditugu Donostian. Eta goizeko tren batzuk ere bai. Jende gehiago etorri da, porque servizio gutxiago dago. Esan diot, goizen deitzeko eta esan deit. Egongo die, Lutxi, ez aiz prekupau, egongo die. Gutxieneko zerbitzuak bete egin dira. Gainditu ere kasu batzuetan, Bilboko metroan esaterako. Itxasportuetan ordea, gutxienekotan aritu direla esan dute sindikatuek. Bilboko agintariek normaltasuna aipatu dute. Alor publikoan grebaren eragina eskasa izan da. Eusko Jaurlaritzak emandako datuen arabera, langileen 4,4%k egin du lan uztea. Ospitaleetan esaterako gehienak ari dira lanean. Donostiako ospitalean goizeko txandan sartzerakoan pikete bat egonda atarian informazioa banatzen, baina langileen 3,4%k bakarrik egin dute lan uztea. Oso normala dago, oso normala. Ni orain tratamiento egitea ni joa, así que normal, normala. Ez errez, ez da, ez ez zore sumatzen. Ta jendia, ez da, dana lanien aidea. Araba eta Bizkaian antzera, ia ohiko lanegun baten modukoa izan da gaurkoa osasun alorrean. Euskal Herriko Unibertsitatean ere ateak zabalik eta normaltasuna nagusi goizean goizetik irudietan ikusten den bezala. Ikastetxeetan gehienak lanean egon dira. Jaurlaritza jakinarazi duenez, hezkuntza alorrean lanuztea ez da 4%-ra iritsi. Eta erakundeei dagokienez, administrazio langileen 7%-ek egin dute greba.
Patronalak jarraipena 16%koa izan dela dio, sindikatuek 160%koa izan dela. Dena dela, desberdina eskualdeka. Mendialdean jarraipena 120%koa izan da, 80 eta 90 bitartekoa Iruñerria, Erdialdea eta Herriberan. Noski, industrialdeetako datuak dira, izan ere herri eta hirietan denda eta saltokia guztiak irekita izan dira. Administrazioan 110%ek gelditu du. UGT eta komisionesek langileen afarren 145% ordezkatzen dute, ela eta alaben 133%aren ondoan, baina jende gutxiago mobilizatzea lortu dute. Gaur eguerdiko manifestaziora ez dira 2000 lagun bildu. Hainbat gizarte eragile ere, grebarekin batekin eta karrikara atera dira protestan. Etxegabetzeak gelditzea eta oinarrizko errenta bermatzea aldarrikatu dituzte. Arratsaldeko manifestazioak eragile sozialek deitu dituzte eta jende gehiago biltzea lortu dute. Jarraipen ezberdina izan duen huelga egun batean Nafarroan.